Ongi etorri guztiei, bienvenidos a todos al episodio número 15 de Segi Pelotan. Gaur gurekin Jagoba Arrasate. Ongi etorri Jagoba. Kaixo, hasi. Konta guzu Jagoba, nor da Jagoba, zer egiten du, nolako bizia da, nondik iritsi zera gaur egun bizitzera? Bueno, bertxoko mutil normal bat esan daigun, eta gaztetan ja futbola bihurtu zen nire pasioi eta pixkat horren ondorik ibili naiz, lehenengo jokalari modun, gero entrenatzaile modun, eta gaur egun Mallorcan, familia bat sortuta gero, bostokan biziga eta gustora, ze gure pasioi gaur egun ogibide bihurtu dugu. Zenbat urterekin hasi zinen futbolean, mutrikun bertan hasi zinen, konta guzu apur bat hori? Bai, haitxe mutrikuarra eta 7 urteaz ondartzako futbol hori, deban, mutrikuko talde bateaz jute ginen 15 egunin behin debara, tamales, mareak eta hor kontune duke bizin, eta orduan astero ezin zen jokatu, eta 15 egunin behin eta hortik hasi gero, eta gaur arte ez da, baina futbolari modu eta 12-13 urte arte, baina azkenen urteetan ja neure buru ikusten aban, pixkat entrenatzaile modun, eta hasi nintzen tituluk eta ateratzen, eta nire lehenengo entrenatzaile pausuk izan zen pixkat, entrenatzaile jokalari modun herrixen bertan berritxun. Zetatetan ebilitzen, Jagoba? Mutrikun hasi eta gero Realeko gazte mailetan, eta gero, Eibarren, eta Beasainen, eta Elgoibarren, Amorebieta, Portugalete, aurrera, Ondarrun. Hirugarren maila, bigarren behin maila horretan futbolari modun, eta gero entrenatzaile modun herrixen hasi eta gero berritxun Elgoibarrera jo nintzen, eta hortik ja Realera, eta gero profesionalki izan daigun, Realin Numantzian, Sorian, Osasunan eta oin Mallorcan. Zein momentutan, Jagoba, eritsi zinen esatea, ni futbolista baino nahiago diat entrenatzaile izan? Nahiago baino, konturatu futbolari modun batez ikusten duzunin zure ez dakit, muga hori, hirugarren mailan edo bigarren behin mailan dauela jaskenen gurtietan pentsatzen nagoen entrenatzaile modun eta kuriosidade asko jokuan ingurun, eta orduan era natural baten izan lez, pasan nintzen jokalari izatetik entrenatzaile izeta, eta esan dugun ez dut inoz faltan bota jokatze hori, politxago da jokatze internetik baino, baina trantzizio naturala izan zen. Esan duzu mutrikun hasi zinela entrenatzaile, zein momentuan eman zenuen pausua, Errealera? Horre mutrikune lehenengo ondartzan eta gero bertako infantil eta kadete mailan eta juveniletan Reala etorri zan eta hor Zubieta jutitoka usan eta aurrera pauso hundixe ez, derrepente mutrikune egotetik Zubietara eta Donostiko gentiaz eta provintziko gentiaz eta erderaz itxoan gentiaz eta nitzako dana zan nobeda hori. Ze talde hartzen duzu Errealean? Ez, borre juveniletan, juvenil nazional hartu, orduan hasi nintzen jokalari modun Realin, eta 78ko generazio hori, 78kuna, baina jokalaririk ezagunenak igual 79 izango zinez, Mikel Aramburu eta Barkero eta Joseba Llorente eta horrekin jokatu genuen. Zein entrenatzaileetaz ikasi duzu gehien? Ikasi danakin Aldo Zuzozer atara eta gero hortik zeure modu batein, ez? Baina urte gehixen maniz mandiolaz pasagot, 4 urte Eibarren eta bat Beasainen, eta Beasainen gainera kotxin beraz juten nintzen, orduan gehixen markauna itxun entrenatzaile bera izan da. Asko baipatu dut maniz, zer dauka manizek? Zer du? Zozer berez izeuk, ez? Eta gainera saltzen edo ikesten ez dan hori, ez? Berezku doi bat dauke, beraz beti gustora, eta futbole buruz ikasi nagoen eta gero bizitzei buruz bai, eta gero gauza daukona. Beraz basa beti gustora, beti markete zaitxu, eta ez dakit dauke holan gaitasun bat jentie, ez dakit ez, ekarpen bat edo holan eitxeko, eta gaur da gune ondino askotan egoten azela beraz. Reala aipatzen genuen, Jagoba, ematen duzunean lehen taldera pausu hori, eta responsabilitatea da motivazioa nola bizitzen zenuen momentu hori? Ni Filip Montañarra esango nintzen laguntzaile modun, eta derrepente ezin helduak ordixo batera, eta presidente eta Lorenek esan duztien, ni azpentzauela, eta derrepente laguntzaile izatetik, lehenengo entrenatzaile izata. Naturaltasun ez hartzen duzu, baina jakinde, erantzun gizien handixe daukezule, bizitzi aldatu ingo jatzule pixka. Jakinda gaina momentu hortan Reala non zegoen? Bai, Championseko aurrek kanporako eta bate jokatu bigendun, denbora askorik bezaguen pentsetako.
Eta bai, naturaltasunez, baina jo, ez dakit oin pixkat atzera jo eskeroz edo, ostras, erabaki bai potente bat izan zen, bai. Bai, zeratik esan duen bezala, Philippe Montagnier, Realean, Bai, jo, denbora, Championsa jokatzen bai. Reala, Laugarren amaitzu genuen, bai, beraz. horregatik, denboraldi handi bat, Bai, eta momentu hortan, derrepente, jende askorentzako ez ezaguna zinen, ordura arte. bai. Bai, laguntzaile izatetik, derrepente horre fokun egotera paseteza, ez, eta jokalariak ezagutu zaitxue, baina, bueno, laguntzaile mu, derrepente ja erabakixak hartu bidozuz, eta bueno, hor ikusten duzu ja, bueno, zer dan entrenatzaile izete hori, eta batez be, lehenengo entrenatzaile izetik sortzen da bene desgaste hori, ez? Nola kudeatzen da horrelako vestuario bat? Bueno, ez da erreza, ez? Egizia nik oin Mallorcan na, eta aldaketa hori antzeman dotez, baina, bueno, bai Realin, bai Osasunan, Numantzien be bai, azken arrobiko jente asko dauenin, nik uste dut errezago dela, ez? Ze goiko taldera heltzen di ja balore batzukin ja, klubek ja balore batzuk daukez, eta jokalari horrek, ba, bueno, urtietan zier juten di horrek, ba, bueno, eurenak egiten pixkat, eta gero etxeko jente asko dauenin be, ba, kapitainen bidez eta guzti hori nik uste dut errezago dela, eta zentzu horretan, ba, bueno, Realak aldagela oso ona duken, eta, bueno, hori da igual Euskal taldien, ez dakit, punto fuerte bat, ez? Etxeko jente asko dauenin, uste normalin aldagelak onak izaten di, eta hori urte baten amaieran nik uste dut garrantzitsu dela. Baloreak aipatu dituzu, Bai. zenbateko garrantzia dute balore on batzuk izatean, benetan goi errendimendura iristeko? Ba, nik uste dut asko, ez? Eta holako taldetan balore horiek itxatxite modu doiz, ez? Ja norberaz, ez? ADN horretan, ez? Eta Osasunan adibidez kontureteza 6 urte itxua zelako eta errezen egual hori da, ez? Eta presente dugutelako, ez? Ba jentik behori nahi dago, ez? Baloi bat galdutzat ez emon, Osasuna zer dan, erabateko izen bidozule, talde lan hori, ez dakit sakrifizio hori, ez dakit pixkate, ba, bueno, Euskaldunekin igual bat doien gauza hori, eta bueno, Osasunan adibidez ikusi dut Realin be bai, baina Osasunan 6 urte goneran, ba, bueno, igual garbixo ikusi dut hori, ez? Zer balore dira zuretzako garrantzitsuenak? Kirolari batek eduki behar du, balore hau. Jo, nik uste dut konpromisu, ez, lehenengo eta behin, ez? Konpromisu, baina ez norberakiko, ez? Talde batekiko, ezken talde kirol bat da futbola, eta jakin bidugu talde lan hori etxen, ez? Eta nik uste dut horretan Euskaldunek, ez dakit, ez? Beti oin izaten duzkue, zagaitxi dainbeste Euskaldun entrenatzaile hor zierrez. Nik hori, uste baloriek, ez dakit, Euskal Herriaz itxatxite mundu izela, ez? Gurasuk eta beti indabe lana eta kooperatibak eta hau eta beste, eta beti talde lan hori beti, ba, ondokuan bultzada hori, ondokuaz pixkat empatizau. Jo, nik uste dut hori garrantzitsu dela, eta nik ikusteten gaur egun garrantzitsuen hori da, konpromiso hori norberekiko, kolore batzukiko, aldagela batekiko, afizioekiko, eta gero konpromiso horrek, ba, bueno, pixkat suposatzen daben dana, ez? Ba, konpromiso horraz gero, ba, bueno, ambizio eduki biozu, langile izan biza, gauza asko, baina konpromiso ikusten dut, bai ondo, ez dakit, ez? Isladatzen dabela, ba, bueno, gu daukagun inguru honetan dagoen gizarte hori, ez? Euskal kultura o balorea, euskal baloreak aipatu dituzu, gizartea. Uste duzu balore horiek gaur egungo gizartean galtzen ari direla porka-porka? Bai, nik uste bai, ez. Guk beti, jo, nik ez dakit, ez? Gure aitzitxas da berbaitzen dugunin eta oitxeken dunin, hobeto esan da, beti Euskal Herri lotzen bagin duzozea esan, jo, ba, apostuk eta, ez? Apostuk nizu baino egur geisha mozteko txuaz, edo kilo geisha altzauko txuaz, edo pelotan irabaziko txut, eta hortik zatorren, baina gero horrek atzetik zeuken guzti hori, ez? Ba, lana eta behinga eta eguneroen bida, eta konstantzi hori, eta insistentzi hori, eta beti benga lagundu niri, eta hori nik uste dut oso asimilaute dugun gauza bat izen dela euskal kulturan. Ze pasen da, nik uste dut, ja indoila dana globalizetan eta bazken baten galtzen goi ez, eta horretan berezi ginen edo diferente ginen, eta ja horretan nik uste dut danen antzerako gazela, ez? Ez dakit, inmediatez esaten dana oinez, ba, nahi izate hori gauzak ainarin lortu nahi hori horrek, askotan prozesuk eitzen dugu albo batera laga, eta nik uste dut lehen prozesu oso presente nunkela, eta oin ja nahi dugu gauzak, eta ja nahi horretan, askotan artifizial bihurtzega, ez? Kezkatzen du jago horrek? Bai, nik uste dut hor, sukaldeko lan hori falta dela, ez? Eta sukaldeko lan esaten adibide garbixena jateku azpazetan da, ez? Gaur egun bilera bat, ez dakiz lana, ez dakiz eta gauko 10etan baitzen dugu eta deitzen dugu eta jateku kerten duzku bertan, ez? 5 minuture. Eta lehen sukaldeko lan hori esaten dutena gauzak egin da berotzen ipini eta beste eta prozesu hori, eta gero hori da nahi txozen duzien afaldu be guztoru haitxezu, ez?
nik uste dut, ez dakit, metafora hona dela, ez dakit ikusteko, bai gizarti zelan dagoen, eta nik uste dut kirola bai. Hori, ikusten ari zara gaur egungo bestu horietan zu, entrenatzaile bezala, ez duzuna, Osasuna pasa duzu, Numantzia orain Mallorcan. Bai, ja nahi duguz gauzak, eta oin adibidez, egiziak kudatzeko gatsa dela, ze guk 25ko plantillak daukegu soin, eta 25ko plantilla 150 baino gehiago ez dugu jokatzen. Baina bai ikusten da prisa hori, ez, edo lehen asamentze jo, venga, entrena ondo, eta segi, eta helduko da zure momentu hori, eta gaur egun partidu bat pasau, edo bi pasau, edo 3 pasau, eta espadaltzen momentu hori, jokalari zeia bihurtzen da pixkat, ez dakit, ez, eta segixen ja asalpen eske, eta gero, karo, aldatu da hori, bez, jokalari bakotxa ja enpresa txiki bat da, bai, ez, dauke beran representanti, beran entrenatzaile askok, beran elikagaix erungo da, sare sozialak erungo dut, oza, enpresa txiki xedi, eta horri interes asko da, eta lehena hori dana erreza eruten zen, eta nik uste duen gatzago dela. Gatzagoa da gaur egun komunikazio edo harreman bat, benetazko harreman bat sortzea kiloriekin, lehen baino? Jo, ez dakit zaiatzen gara, nik uste hori dela, ez dakit, gure doai bat hori zen bidea guk transmisore batzu momentu, guk transmitioen bidugu zozer, ze jokalarize konbentziduen bidugu. Eta, klaro, konbentzitzeko, lehenengo norberak onbideo konbentzi dut, eta orduan konbentzitzeko norbera barruko lan horien bidea, ez? Eta hori askotan gatxena. Hori ondo itxen badugu, mezu iristen da, eta mezu iristen bada normalen gauzak hobeto jongo di. Horri dutzen zaizu, esan dizu, jokalaria konbentzitu behar dugu, bai? Edo askotan irakasle batek dituzte, eta nola motibatuko dut nire ikaslea? Edo nola motibatu leheno, hori ikaslearen, edo motibatzen zara, edo ez dut inor zuk sinistu zure bururengan, ez? Eta gaur egun ematen du, kanpokoak ere egin behar duela zuk sinistea, zuk... Gaur egun izetiaz aparte iruditzu binen bidean, nahi duzane, lehena, esan duzu modun, ez? Karguk emoten dutzen autoridade puntu bat, eta zuk hori izate zen duen eta jokalarizek onartuen biban, eta gainera, ez da jokalarizek ez dutun inoizan gau segaitxik edo besti, gaur egun etengabe dikotomi horretan, ez? Hau segaitxik, besti segaitxik orduan norberak lehenko argi uki bidau eta konbentzioen bidau, eta konbentzitzetik aparte, jentia irakutsi dut bai, hori holan dala, ez? Itxurakeri baten gizartin gabe bai, eta horrepek gaur egun garrantzi itzela dugu, ez? Eitxetik aparte erakutzin bida gaur egun, ez? Eta beti gabiz erakusten, eta horti datoz bai, bizkat, sare sozialak eta klubepe horretan, on ja, ez da bakarrik eitxi, erakusti da, ez? Zeitzen dozun, bestelan, espadozu erakusten, emoten dugu, ez da zule eitzen. Zein da zure ustez, Jagoba, soluzioa, edo bidea, edo jarraitu behar dugun bidea, ez daitezen galdu balore horiek, ez daitezen benetako lan hori, konpromesu hori galdu, disiplinatu izatea, eta ez erortzea gaur egun gizartea ikusten duen bezala erortzen ari gara itxurakerian, ikustean, emaitza lortzean. Bai, nik uste lehenengo eta bain naturaltasun bat bidugu, eta ez dakit papel batean, edo artifizialak izen, edo gaur gauza bat, bizar beste bat, era natural baten ezi, ez, genti, eta gero, esan dut emon, ezi hitzek, eske ziketa hori nik uste gaur egungo gaztik ez diri gu ginen modokuk. Orduan, onartuen bidugu aldatuen dela, bai, onartu bai, baina ez dut zegoela bier nahi da bendan eitzen bez, bestelan konturetu orduko eskuetatik ja alde ingozku, ez, eta nik uste dut gizartin eta kirolin hori gertatzen dagoela, eta balore horiek galtzen doiz, eta nik uste dut hori arriskutsu dala, konturetu barik bestelan horrek igual ja atzera bueltaik ez dagoeko. Zer da, Jagobak, esan duzu, aipatu du ere, aipatu du apur bat, gozen hitz egitea Osasunaz, bai? Ezberdintasun handiago, erreala Osasunaren artean, zer ikusi duzuzuk ezberdintasun handiena bezala, egontzaretan talde guztietan, eta egontzaren bestuario guztietan, zer da Jagobak ikusi duena? Bueno, aldagelak antzerakuk. Jente humile, jente apala, jente langile, eta entrenatzaile batentzako hori, abanteil bada, ez? Hombre, Iruñan 6 urte egon da gero, hobeto zautzot Iruñako, ez dakit ez, gizarte hori, edo nafar batek ze pentseten da ben, eta oso bat nator eurekin, ez? Batez be, konpromiso hori, lan hori, insistentzi hori, eta gero kolore bati zelan lotute dauezen, ez? Iruñan kamiseta gorriz ikusten duzuz, ez dauke bigarren talderik izan daigun, sadarrera juten dizenin partidu jokatu, eitzen da beurepe ikusi bakarrik ez jokatu, orduan, ez dakit nik uste oso sentimentu potenti dela Osasuna Iruñan, eta Nafarro osun, eta reala be bai, baina, klaro, besti 6 urtin bizizoten ez da gainera
oindela gitxiko gauza badanez, oso presente dugutena, eta osasuna esaten duzu bakarrik, eta irribarre bat egurtzen eta ez dut orlan izango dela beti, ez? Esan duzu, oain mundua pixka globalizatzen ari da, ez? Nola ikusten duzu etorkizuna euskal gizartearena, osasunarena, errealarena, baina batez ere euskal gizartearena? Nik uste dut, bagoi ezela pixkat osasuna errealan mantentzen lerro bat, ez da, edo bide bat, baina nabardurakin, ez? Eta aldatzen doi, eta gizarti aldatzen doi, eta gu kanpora juten gazen modun beste edozein etorreliko nabe bai, eta asko pluralizau da hau, eta ez da lehenako modun, ez? Betiko auzoki daukizu zela, eta nik uste dut konbibentzi hori dela garrantzitsuena, eta konbibentzi horretan askotan zailtasun edukegu, zaitxik, jente danak ez da balako gure modun pentsetan, edo ez daukizelako gure gusto bardinek, orduan, soka hori pixkat askatu inbidugu, baina eskako guztetan askatzi ze geurera nahi dugu soku betiten zeuki, eta orduan, ostras, nik uste dut horren patixi dela hitz bat, pixkat ondo defenditzen da bena, ez? Askotan bestien papelin ipini bebagai, gu euskaldunega, gu amenguga, beti amenengoga, ja. Baina beste Euskal Herri bat hau, eta kanpotik etorrean jente asko, eta jente asko esfortzu bat egin dago bai ona gokitzeko, eta euskerik esteko bai, beste batzuk ez. Bizkat, elkarbizitza hori, ulertzen badugu elkarbizitza hori ez dela lehenako modun, eta bizkat soka hori solteten badugu, beto jongoaku, baina badaukaz neure zalantzak, Gure balore eta erroak galdua, baina empatizatuz bestek eta ulertuz eta bakoitza askea dela. Ezin dugu pretendidu bez, etorre dizen horiek gure modukuk izeti edo guk sentitzen dugun hori sentitzi. Ni pixo badakizu kirolariekin eta ebiltzen naiz. Zein da zuk emongo zenuken aholkua profesionaletara iritsi nahi duen kirolari gazte bat? Nik batez prisarik ez eukitxiko, gaur hori asko ikusten dut, gaur egune entrenatzaileekin bai, jokalarisekin edo pelotarisekin nun behola izango da ez. Beti urte bat on bat eitzen duten urren gurtin ez dakin ora juteko edo arek deitzeko edo bestita. Askotan ez gazen entretan gauzen toki horretan ez, eta nik uste dut pasino hile badaukezu eta gauzak ondo itzen moduzu zauzen leku horretan eta bakarrik horretan pentseten mozu, besti berez etorriko dela orduan. Pasino hori mantendu, baina pasino horrek ekartzen aben danaz, ez? Langile izeti, konstanti izeti, momento gatxetan jauzi eta barriro altzau, momentu honetan paparrik eta ez, eta bizkat oreka hori mantendu, eta gero batez be gauzak pasinoia zein. Pasinoia zeitzen duzunin, igual zure mugi horre hongo da, baina bintzet kontzentzi lasai eukiko zuta. Nik uste dute kontzentzi lasai eukitxik gauza darra dela. Eta gaina bideaz disfrutatzen zu, zeratik pasioaz egiten ari zara, eta ez da nunbait burua, nunbait eritxi horren, baizik da zure burua dago. Beti helmuga horretan gapentzetan, ez? Hau ingot, honek deitzeko ara, eta astu itxen ga, bideaz eta bide lagunekin. Eta nik uste dut bide lagunek askotan, errestu itxen dutzuela bidi eta urreina hau heldu zinkela bai bide lagunekin. Uste duzu horretan sare sozialek mina handia egiten dela? Nik uste baietz. Beharrezko di eta onura asko daukiez, baina beste arlo askotan galera edo ez dakit nik uste dut txarrerako dizela, ez? Sare soziala gaur egun, ez dakit nahi dabe, ez dakit, irudikatu gauza bat ez dana. Momentu bat igual bai irudikatu aldabe, baina hori bakarrik eta hori asko aldatu da eta gure mundun batez bez, lehen ez dakit, ibilbide bat baloreten zen, entrenatzaile batena, azkenengo 3 hilabetetan ondo da bil Mallorca, edo txarto edan alaku. Gaur egun prentzaurreko bat baloreten da, prentzaurreko nago ez da ondo egon, edo amaikako bat, ze amaikako bat ara dago edo, partidu ez da gazi ondino, eta ja foko horretan edo kritika horretan za, ez? Eta esaten zu, ondino ez bada partidu gazi, eta ja, edo partidu baten itxen duzun aldaketak, edo partidu ostin ja zelako egurre, eta nik uste dut ja geixegi, momentuk ja geixegi aztertzen dizela lehena igual zan ibilbide bat, on ja momentu puntualak, eta horre duken impacto hori gainera, ez dakit, jakinen bida bai hori kudeatzen eta hori hor dauela jakitzen, baina ez dakit, hori dela euneko ez dakizen bata, eta gero realidadi askotan ez dela holan, ze bakarrik horre itxe motzazu kaso, bat soratu ingoza eta bi uste dut ez dela gaina realidade puntu hori. Ez duk aipatuzuna, nahiz da periodista Mallorcako izan, bera nahi du, bere titular impactantea, bera periodista hona izateko, eta horrek ematen badu Mallorcari mina egitea ere, zergatik begiratzen delako askotan interes propioa ez, amon komuna baino.
Eta lehen adibidez egunkarixek eta basaukien beran garrantzi eta opinio korronte bat eta sortze ben, eta baina gaur egun egunkarixek, egunkari bat, ez dakit, egunkari bat oso berandu da bila. Gaur goxin bat emat lesiono bada, batek japiniko sare sozialetan, eta egunkarixek urrengo guna arte ezin da hori pini, eta egunkarixek jadabil atzetik. Eta gainera egunkarixen lehen, egun oso zeunken, idazteko, pentsau, hau, borrau, hau, ez dakiz zer, ez gaur egun tekla batzukin, pipapa, eta orduan askotan kontu barik idazten duzuz gauzak, bai. Zer egin genezake guk, entrenatzaileok edo arlo mentala lantzen o entrenatzen gabiltzen personak, jendea kontzientziatzeko, gazte horiek ere bai, ez dela benetan ikusten duzuna, zergatik nik esan dut, zuk ikustea deportista profesionalen eguneko bizitza da altxor bat, zure aldera biltzen baduzu, bere habitua, deskantxan ze jaten denez, deportista horrek erakusten dizuzu nahi duzuna, igual ez du erakutxiko batzean duen guztia ere bai. Eta beti dio, ez dago arazoa pantailan, dago kontzientzia maila faltan, jakitea, edo ikustea, Champions irabazten da nik nahi dut, ez helburua, baina atzean zer dagoen, nola egin... Hor filtro bat enbidezu, oin gertatzen nabiez, oporretan nabiez, eta jokalarixek, hor dabiz, ez dakin nun, eta beti ikusiko zuz argazkixeko, ez dakit, jate baten, edo isla baten, edo bostizarreko hotel baten, edo... Eta, claro, jenti horraz gelditzen da, eta gero danak nahi da, ni behar noien, nire bestera, eta horren atzetik duen lan hori askotan igual ez ga konstiente, ez? Eta nik uste dut horre filtro baten bidala eta jakin, askotan, ez dakit, ez? Posture hori edo esaten dana hor dauela, baina horra iritsi bada bai, atzetik lan asko dauela, eta horri monbijakola garrantzia, gero bestia ez disfruta balizeteko. Bakarrik goikuaz gelditzen baga, ez dakit hor sustraixek ez ikusten eta goikuazkenen hori eroringo da, ez? Porque nire pare bat deportista eta igotzen dute argazki bat igual zuzuna jate baten hori, baina goizuko zazpiteretan joan da gimnasioa, eta egin du bere korrika, eta ayunuan egin du, eta gero gozaldu, eta gero igo du hori, baina, claro, umek uste dute hori, eta jendeak ere bai, eta gainen du, para lo bien que viven, hemen handiago esan de todo, eta... Jokalarizik hori aldatu da, guke hasiko gaur ere denbola dizen, eta lehenengo gunin lehen asan, lehenengo guna eltzezin txarto, formaz kanpo, kolore gorrexekin, gaur egun, lehenengo gunin ja, zuke entrenamiento exigente bat egin alduzu, zeure jaztebete aurretik, eta oin oporretan, geixenak, ez dakit nola junde be, gimnasio bat aldekatuko dabe, egunine paratordu entrenatuko dabe, horregatik, eta hori dana, ez da ikusten dana bestia, eta saltzen da bena askotan bestia, ez? Zenbateko importantzia dugu zure ustez, burua ondo asen dauta edukitzea kilolari batentzako? Dana, zen ikusten horrek emon aldotzule zure mailarik onenara iristi, ez? Dano dugu ez doa isek, eta hor dago esenak dana dugu ez doa gitxi bera onak, ez? Baina diferentzixe, tema arlo mentala da nire ustez, ez? Jakitxi zure doa isek zentzu dizen, zure karantzia zentzu dizen, jakitxi nun hobetu bidozun, horretan ekin egunero, eta gero momentu puntualetan eta batez lehiaketan, kompetizioen zagozenin, zor bai jadukezu aurkari bat, ostras, zelan horri buelte amon, zelan zure mailarik onen amon, eta horretarako buru da garrantzitsuena. Zenbateko, beti izaten duguna, lantzen dugu nutrizioa, eta gero asko dakigu, baita ere gorputza, eta pixkanaka, ari da tabuak hausten, eta burua ere ari da lantzen. Zuk ikusiko kirolarin bat badaukazu esateko, honen mentalitatea, hau gustatzen zait, edo hau... Ez dakit gustau edo ez gustau. Oin eukiote ezautzeko pixkate Rafa Nadal, ez? Eta ados egon edo ez. Osa, berak, nik ez da jokatzen, baina lagun batzuk golfin jolasten adibidez, edo padelen, edo beste kirol bat tenis ez dana. Ikusten duzu ze lehiakorra dan eta zelan pelota bati, zuk igual joeko zu peloti golfin eta barren dutzu. Berak fokus deituta, ez? Fokus zelan eta orduan zatezu, zemat ordu sartu itxun honek, ze garrantzi moten dutan tantu bako txai, pelota bako txai, detalle bako txai, eta azkenen konturetzea, igual gauza txiki horiek erungo zaitxue, ona izetera edo... Nik gortan hori dela, ez da izan bat urte, Txema Olazabalek emondozkune hitzaldi bat, erralin gina guzela entrenatzaile, eta dan izan zuen, ze diferentzi da uste duzu nigandik zuen gana, pelota bat joteko orduan, ze diferentzi da, eta diferentzi, ez dakit, krestona, ez dakit, eta zentimetro batzuen diferentzia bakarrik. Atzaparra holan edo lan ipini, zentimetro batzuk, eta gero buru, segun zelan ipini, orduan, osta horretuzu, detaile txikixek, baina horre detaile txikixek
ze garrantzi eukileiken, ez? Bai, azkenen zuen fokoa eta, claro, baina ni baldin banago esan dugun bezala, denbora guztien egun egoten prisaka, fokoa dago horrengo horretan, ez egiten ari garen detail horietan eta gauza detaiz egite. Zema biderri gelditzea eta egiten dugu, bestaketnik, fokus hori edo arnasketi edo norberan barrure behitxo, beti gau espresaka eta gizartik agintzen dozkun horretan, kotxin ja nervioso, zeberandu goiez, kola bat, ez dakize besti, janbe harin besti, orduan beti goiez, kontrakorriente esaten dana, eta orduan, gara, itxin duguz gauza konturetuarik. Eta horra ondo dator, esan duzun hori ez, fokus hori pentsau, edo arnasketa horien, edo parau, eta aspertu, ez aspertzen hori, semalabakin eta ikusten dugu. Eta aspertzen dizenin, gailu bat hartzen dabe, eta aspertzi be gauza darra da, askotan aspertu ezagu izenin, ateratzen duzu zeure ideia eriko nahi, gaur egun gizartik ez da nahi aspertu behin. Baina justo aste honetan kirolari batek ez dezian, Aixer, aldiazu bildu audio emat, konzentrazio meditatzeko, konzentrazioa lantzeko eta zer nahi dek, egun hogeita lau ordu gauzak egiten urrengo gauzean eta gero ordu bete egon, ez? Intzak gauza bakoitza entrenatzen okeren, egon entrenatzen. Sukaldatzen okeren, egon sukaldatzen. Denbora guztien fokusan, presentean egoteko. Gorda mentaja badukagu, hoteletan eta partidutan, adibidez, partigual iluntzeko behatziretan da, eta hor bai, claro, ez da guzu umeik, beste zerreinik za hotelin, eta partidun bakarri pentsetan orduan, hor bai, ostras, burutik gauza asko pasete jatzuz eta horre gauzak ordeneti, norberantzako denpori hartzi do, hor bai, segero beste egunetan, holan gabiz, goizetan lana, arratzaltan belana, iluntzin etxera heldu etxin behau, ez dugu denporarik gelditzu eta esateko, ostras, ondo nabil, txarto nabil, partiduko egun eta horretarako igual egun hona bai. Hau dena, ez edo komentatzen egin guzti hau, Jagoba, zuk denboran bitartez ikasi dizu, esperientziak eman dizu, pertsonaren bat iritsi eta egin dizu klik, eta esatero, ostras. Ez beti ukiote, ez da gaitasune fijetako pixkatanakin eta entrantzailekin, o pertsonakin, o bakotxan rutinakin edo beste, eta gero konturetzea denpuriaz behar, zuri ze ondo datorkitzun eta zer ez. Honek bindala marrute itxen itxun gauza, baina nekin partioko unin gozitan kirola itxota adibidez, eta kirola itxusun azkein, energi negatibori ordoie eta izerdialdi edarra eta dutxa, eta beste erabatazo ez ja hotelera, eta bakotxa beran terapi zera daukez ez, edo irakurri, edo segun ze musika tipo entzun horrek igual azaitxuko zaitxuleko, eta segero egon bidozu, ostras, ondo egon bidozu, ondo egoteko, igual aurre prozesu hori garrantzitsu da ez, baina hori denporik eta esperientziak erakusten dutzu. Ezkin motxilan zoi sartzen, eta gero komeni jatzun hori aldaten duzu. Zer ematen dizu kirolak? Esan ez dut, bani adibidez entrenatzen kirola egiten dut. Oina adibidez... Seguro ez dela fisikoagatik. Ez, oina adibidez itziarren bai. Adibidez, lehenguzu daukaz, lehenguzuen semik 18 urtekuk eta fronten izan da ibiltxega, eta hor disfruta dutxot, lehiatze dutze eta hor denabil gozatzen. Baina beste lan emoten duztena da, deskonexioa eta gero ondo sentitzi, ez? Azken baten gu beti hotelin basa, izarrin barik, beste, ez dakiz zer. Ni hori konturatzen bai, ez? Segun ze jaten duzun, edo kirola itxen moduzu, despazu itxen, ostia, argitasun badaukezu edo ez. Eta askotan, ez dakit, espeso esaten dugun sentitze hori, azken baten horrek itxen dutu bai, erabakizek igual ondo esartzera, eta aldrebez, argitasun puntu hori daukezu edo askotan sentitzen duzu gorputze motela edo gorputze. Orduan ikusten garrantzitsu dela bai elikaduri eta baita kirola bai, batez be mentalki hobeto sentitzeko bai. Gaur egun, Mallorcan zaitugu, Jagoba, nola aurre ikusten duzu, zure etorkizuna? Nola ikusten duzu? Bueno, urtebete harin pasau dela, harin pasen da urte joan. Eta, urte txukun egin dugu, baina, beti geixan nahi dugu ez, ondino beste bi urte geltze jakuz, eta, erronka bat ez, horbe, propietarizuk Amerikarrak di eta kiroletik datozenak, tenisetik presidenti, baina beste danak saskibaloitxik NBA-tik, eta beste ikuspuntu bat bai, kirola beti epe ertain batera begire, eta beti aurrera pausuk emonai horretan, bai negozizu eta kirola ustartuz, eta gustora gan, familizio ondo, gube bai, eta saiatuko beti komon aurretik egin dugun hori hobetzen. Urte askotan izango dugu, Jagoba entrenatzaile modura? Ez dakit hori, nire gure itxotzen den galdera bat da, ez? Ni beti irakasle izanaz eta pedagogisi guztetan jate, eta amak beti izaten duzten ez, ez hobeto irakasle eta ustaile eta bustu jai eta geixan goza seme alabakin eta hori, eta nire konturetzea, ostras, zoze badukela hogi bidonek, bai, ez dakit ez, askotan oportan ondo gama, oportan biru aste inda gero ja daukegu gogu azteko,
Eta hola, izen bidau, hori sentitzen ez dugun momentu nik uste dut bide honetan sobra nagoa zela, ez? Bai. Jo, nik ikasi nun NIBEF, eta gero egin nuka irakasle izateko, eta ez nintzen hasi, porque zen nahiago dit, coach bezala, barruak eskatzen zidelako, ez? Beti, azkenean txikitatikan objektuak eduki ditugulako baita ere, eta erronkak, eta... Eta baina dibiz horrean duela lexi eta disfruta dutxot pilo bat, eta baina zaitxit disfruta duzu gero lehiak eta bat atorrelako kompetizio bat, eta kompetizio batek disgusta asko ekarten dutuz, baina soze duken gantxeten da bena, eta... Gustatzen zaitu, zure honena eman barrizetera. Hori da, eta horrek eitxe gaitxu, eta horrek moten dutza zentzune, eitzen dugune guzti horri, ez? Oso ondo jogo ba, oso gustura egon zurekin, mi eskeruna etortzegatik. Eskatuko dizut, zure firmatxoa egitea, denok bezala mentxe. Ez dut inoiz pelotarik firmau, Kamisetak eta bai, baloiek, baina pelotarik ez. Gustatu txegate, baina firmau, ez. Estekin batera, hori da. Bale, mi eskeriago ba, etortzegatik, eta zure ere bai eskerik asko, hemen egotaratik, espero zuen gustoko izatea, eta hementxe jarraituko dugu, segi pelotan, horren arte.